Kaixo, ongi etorriak aste honetako Poliedroa saio berrira. Aste honetan, hain zuzen, Kutsune taldea izango dugu gurekin, berarekin mintzatuko gara, eta Zer ote da diskoa aurkeztuko digute. Gogoratu, gainera, disko hau, hain zuzen, ale hau, soskatuko dugula egunkariaren bidez, eta hortaz, gogoko baduzue Irenek eta Nereak kontatuko dutena, hau lortzeko aukera izango duzuela. Eta gaurko Poliedroan, sorkuntzari erreparatuko diogu, horretarako Nereak Inkozes eta Irene Gilda dauzkagu, eurak Kutsune taldeko kideak dira, eta hori musikari buruz eta talde bat izateari buruz mintzatuko gara, eta hasteko, zuen azkenengo diskari buruz galdetu behar dut, zelan doa diska, atera zenuten urrian, gutxi gora bera, zer nolako balorazioa egiten duzue, zer nolako harrera izan du? Oso harrera ona eduki dugu diskarekin, diska berriarekin. Eta, lan pilo bat izan da, diska ateratzea, baina oso pozik gaude, lanagatik, eta musikarekin baita. Oso gustora geratu gara bestiekin, eta oso pozik. Musikari buruz. Berez, Kutsune taldeak jorratzen duen musika, folk musika da, baina ez, nahiko irekia, ez? Beste eraginei edo beste kulturei dagokionez, ez da? Estilo asko nahasten ditugu, batzuk jazzetik datoz taldean, edo musika klasikotik, beste batzuk folkloretik. Eta, estilo asko nahasten ditugu, batez ere, adibidez, Iberiar penintsulako erritmotan dago oinarrituta abestiak, gura abestiak, Euskal Herriko abestietan. Diska honetan adibidez abestien erdiak berriak dira, konponketa berriak dira. Nerearen konponketa. Musika nerearena da, gehiena. Gehiena, normalean baita ere diska honetan, Jordik taldearen bajista egin ditu moldaketa batzuk, Angeruk baita ere. Baina normalean, diska honetan abestien erdia berriak dira, baita ere letrak, Irenek idatzi ditu letra batzuk. Eta beste erdia kantutegietatik hartutako melodiak. Euskal Herriko kantutegietatik eta Iberiar penintsulako kantutegietatik. Eta gero, adibidez, normalean Afrikako erritmo batzuetan baita ere oinarritzen ditugu abestiak. Nik daramatzat urte batzuk Afrikako perkusioa ikasten. Eta, uste dut sorte handia daukagula Afrikatik etorritako irakasleen ikasteko aukera eduki dugulako. Eta, orain haien musika irakasten digutelako. Eta, apur bat hori da nahasketa. Euskal Herriko musika. Eta Kubatik baita. Kubatik baita ere, bai. Kuban ere badago Afrokubako musika, afrokubanoa. Ritmo horiek oso zehatzak dira, ez? Kubatarrak. Hori da. Aipatu duzu, prozesuaren zati batzuk, baina, nolakoa da berez abesti baten sorkuntzaren prozesuak Kutsunen? Lanpilo dago atzean. Ikerkuntza lanpilo bat. Nereak eta Jordik egiten dute batez ere hori. Adibidez, moldaketa bat egiterakoan, artxiboetara joaten gara, adibidez, soinuenera joan gara, Joan Mari Beltranen artxibora, baita ere Urueñara, Valladolidera joan gara, Joaquin Diazen artxibora, gero interneten badaude adibidez Alan Lomaxen artxiboa, Manuel García Matosen artxiboa, ehunka grabaketa entzun ditugu moldaketa bat egiteko, eta gero abesti berriak egiteko oso desberdina da, baina baita ere konponketa bat egiteko ikerkuntza handia dago atzean baita ere, bai.
Baina bez, epatu duzu, zuk agian sortzen duzula zati bat, gero Irenek agian jartzen dizkio hitzak, gero batzen zarete, musikari nahi batzen zarete. Eta gero artxiboetantik egiten duguna da grabazioa entzun, eta gero, klaro, normalean ez da gaurko euskeraz, ez dute egiten gaurko euskeraz, orduan egon behar gara hor entzun, eta entzun, ateratzeko apurtxo bat zer esaten duena besteak, ez? Batzutan grabazioa ez da oso ona, eta ez da oso ondo ulertzen, eta horregoten gara bueltaka. Orduan ikerketa lan handia ere badago, ez da bakarrik sorkuntza, baizik eta ikerketa. Bai. Eta nola ezagutu zineten, esan bezala, musikari nahiko zarete, baten bat ez da Euskal Herrikoa, nola bukatu zenuten guztiok horre proiektu berean? Bueno, hori nerearen lana izan zen apur bat, orain dela ja 5 urte edo. Bai. Hasi ginen, guk egiten genuen lan, Gernikako konservatorio batean, eta, guk ezagutzen, sarinagotik ezagutzen genuen elkar, azkenean, ia guztiok ikasi dugu musikenen, Nafarroan, eta, azkenean mundu hau txikia da eta elkar ezagutzen dugu. Eta hasi ginen jotzen, klasean ostean, hor konservatorioan, Nerea, beste gitarrako irakasle bat, eta 3 ez? Eta gero Nerea hasi zen esaten igual, sartuko dut beste bat, eta hasi zen bat deitzen, besteari deitzen, eta horrela bukatu dugu 9 musikari batera. Orduan, gauza bat da klaseen ostean geratzea, eta beste gauza bat da ikertzea, diskoak grabatzea, ez dakit hasierako asmoa zen hori, edo apur bat mamitzen joan den denborarekin. Hasieran ez genekien zer egingo genuela, baina moldaketa batekin hasi ginen, segidilla castellana batekin hasi ginen, eta gero konturatu ginen igual Euskal Herriko musika egin nahi genuela. Eta hortik hasi ginen partiturak egiten, moldaketak egiten, eta ergatik ez diska bat egiten, eta gero bigarrena. Eta hor erditik pandemia egon zen, klaro. Pasarte txiki hori, ez da? Pasarte txiki bat, bai. Aipatu duzue, 2 disko batera dituzula. Dituzula, zera, crowdfundingak baliatu dituzue, gero disketxe batekin ere egin duzuelan, nolakoa izan da, uste dut 2 prozesu ezberdin izan direla, alderaketa nolakoa da? Hasieran, pandemia aurretik, pentsatu genuen, igual abesti bat edo pare bat abesti grabatzea, home studio igual moduan, horrelako zeo zer. Gero pandemia etorri zen, eta ez genuen egin genituen etxeko bideoak, mundu guztiak bezala, ez? Eta gero, pandemia ostean hasi ginen berriro ensaiatzen, eta kontzertu bat suertatu zitzaigun. Eta kontzertu horretan ikusi genuen gure musika karrera oso ona eukizuela, eta orduan pentsatu genuen, igual ez dugu egingo grabaketa, abesti baten grabaketa bakarrik, ez? Igual disko oso bat, ez? Kontzertuan jo genituen abesti guztien grabaketa bat. Eta orduan esan genuen, klaro, baina guk ez dekogu dirurik hori egiteko. Eta, hor sartu ginen abentura horretan, eta gure lehenengo crowdfundinga egin genuen, gure lehenengoko diska, ordaintzeko. Eta hor sartu ginen, buru belarri. Lortu genuen, lehenengoko diska atera genuen, eta, harrera hona aukizuen, eta hasi ginen kontzertuak egiten eta 2 urte geroago, horra hasi ginen pentsatzen, igual Laster 2. diska, igual datorren urterako, eta, suertatu zitzaigun, elkarrek eskaintza egin zigula, haiekin lan egiteko, eta orduan, baina, klaro, arazo berdina geneukan, ez geneukan diru nahikorik, grabatzeko 2. diska, guk ere beti grabatzen ditugu diskak Meka Recording Studion, Oiartzunen dago, eta guk oso gustora egiten dugu lan aurko, Ezeiza anaiekin, eta primerako profesionalak dira, eta estudioa pasada bat da. Eta, orduan hor sartu ginen, beste crowdfunding batean, 2. diska ordaintzeko, eta diska hau elkarrekin batera
Bueno, argitaratu Eta dugu. ulertzen duenatik, elkarrek egiten du agian sustapena eta banaketa? Bai, hori da. Bai, baina beste guztia guk oraintzen dugu orduan, klaro. Ba, dirua behar du. Eta egon zineten adibidez Durangoko azokan? Bai, Bai. bai hor egon ginen. Bai. Bai. Eta zelan esperientzia? Bueno, oso ondo. Jo Maiaren ondoan egon gara, eta bueno, oso posik horregatik, berarekin grabatu genuelako Airezko etxea. Airezko etxea kanta, single bat, gure single bat. Eta, bai, bueno, a ber, oraindik ez gara hain ezagunak, hainbeste diska saltzeko, baina nahiko ondo, oso gustura egon ginen. Bai, Azokan, esperientzia polita izan zen. Bai. Eta, bueno, aipatu duzue, zuzenean nolabait jaso zenutela feedback hori, harrera hori. Zenbat kontzertu eman dituzue, zelan sentitzen zarete zuzenean, eta ez dakite laster daukazue zera kontzerturen bat, jendeak bereak jasotzeko? Bueno, orain, bigarren diskaren bira antolatzen ari gara, Bai, hori da. Aitorrekin, gure managerrekin, balea agentziakoa da. Eta, bai, bueno, eskaintzak dauzkagu, orduan, bueno. Eta hor gauz, datak izten. Bai. Eta, bueno, joan den urtean egin genituen, 10 kontzertu. Ez dakit zenbat egin genituen. Baina, bueno, ja hasi gara ere Euskal Herritik kanpo jotzen. Eta, bueno, guretzat oso esperientzia polita izan zen adibidez, Segoviako folk festivalean jotzea, bueno, han adibidez, gure segidilla castellana pilo bat ezagutzen zuten, eta, bueno, eta oso harrera ona eduki zuen ere euskal folkak, han, ez? Eta oso posik atera ginen kontzertu horretatik, oso polita izan zen. Bai. Orduan, zuen urrengo urratsa da bira, ez? Bai, kontzertuak, bai, prestatu. Bai. Baina, bueno, optimista garela, ez da? Bai, eta, bueno, gero gure bideoklipa ere hor dago, eta bueno, purka. Orduan, Kutxune ikusteko urrengo datak edo laster egingo dituzue publiko? Bai, laster. Eta suposten dut orain disfrutatzen, ez? Egindakoaren harrera ikusita edo ja zaudete pentsatzen urrengo urratzean edo momentuz disfrutatu nahi duzu, gozatu nahi duzu honekin. Bueno, biak, ez da? Bai. Disfrutatzen ari gara. Beti lanean atxetik? Bai, beti lanean. Imeiak bidaltzen, eta bai, antolatzen urrengo kontzertuak. Eta bai, urrengo urratsak, bueno, bai, antolatzen, zer egingo dugun. Eta, bueno, baita ere, kotxean musika jartzean, disfrutatzen diskarekin. Bai, da intensoa auki genuen, grabazioagaz, eta, bueno, orain apurtxo bat lasaiago horrekin. Ez, orain diska entzutean, esaten duzu, ostras, lanpillo bat izan zen, oso uda potentea, baina, bueno, pena merezi du, ez? Bai. Oso ondo, mila esker, orain espero dugu ere ikusleek baloratzea egindako lana, eta, bueno, mila esker gurekin egoteagatik, eta sorte hon espero dugu bira hori alik eta urrunen eramatea. Mila esker. Eskerrik asko. Laster arte. Bai, agur.